Lanbila zabiltza eta gauneko ez dakizu zer egin? Kontaktuak behar dituzu bizitza profesional berriari ekiteko? Merkatu profesionalean arrakasta izateko orientazioa behar duzu? Jakin ezazu urtero Prestik topalekua ospatzen dela, gaztentzako enpleguaren eta heziketaren azoka. Aurtengoan azaroaren 22-23 ospatuko da Euskalduna Jauregian. Zergatik ez zara hurbiltzen? Prestakuntza zentroak, elkarteak, enpresak, erakunde publikoak eta unibertsitateak elkartzeko gune bada Prestik. Gazteei lanbide eta lan arloetako orientabideak emateko sortua. Hortaz badakizu gaztea, gerturatu zaitez azaroan bertara eta zure bizitza profesionala bideratzeko aukera izango duzu. 16 eta 30 urte bitarteko gaztea bazara, hau da zure elkargunea. Zu bezalako jendea ezagutuko duzu, zu bezalako pertsona dinamikoak, lanerako gogoa dutenak, ezagutzeko nahia duten enpresak egotan dira bertan eta. Gerturatu zaitez azaroko egun hauetan eta bideratu zure bizitza. Kontaktuak egin eta lana topatzeko aukera izango duzu. Gaztea bazara, hau da zure tokia. Ezagutu ezazu.